Zondo ginen deskantzuan, baina berri ere buelta gara. Berri bere martxan jarriko gara, eta bazan garaia, aste bete atzenean pasatak ero, Euskal Herriko itzuliatak ero, baina beno. Denboraldiaren bigarren zatian gaude, orain lasterketa gehiago izango ditugu Euskal Errepietan, eta espero dugu Covidak baimentzea geroz eta lasterketa gehiago ospatzea gure errepideetan. Dakizuenez, orain arte koronavirusak baldintzatu du Euskal Egutegia, lasterketa asko bertan bera geratu dira, beste batzuk atzeratu, baina beno. Atzo adibidez ibili ginean egutegi antolatzen, eta berrantolatu dugu, eta dirudi betetzen badala, egutegi polita izango dugula maila guztietan. Eta bigarren zati honi hasiera ematen, zen asteburuan, 4 lasterketa izan ditugu Euskal Herrian, gutxi irudituko zaizkigula, baina beno, ezin gea bat ere kexatu munduan dagoen egoerarekin. Batetik, abiatzen txapelketako 2 lasterketa izan genituen, Markinan eta Uranan, bertan protagonista nagusina Unai Iribar izan zen, larun batean ia egun osoa ihesaldian egin zuen eta 2 kilometro faltan harrapatu zuten, eta gero igandean lortu zuen garaipena Duranan ihesaldi txiki bateko esprintean. Baita ere, lasterketak izan ditugu Altsasun kadetekin eta Lizarran juniorrekin. Goraipatzekoa da, Lizarrako txarrundulari elkarteak egiten duen lana gogoratu, hilabete hasieran Mikel Indurainzari nagusia izan genuela, pasaden hilabetean ere abiatzen txapelketako lasterketa, eta Indurain pasata beste 2 junior lasterketa ospatu dituzte asteburu bakoitzean, beraz zorionak Lizarrako txarrundulari elkarteari benetan lan polita egiten dezuelako. Eta beno, esan bezala, pixkanaka egutegia normaltzera dijoa, eta egia da, orain gunde gorrien eta inzidentzia tasaren 200 gorako mugarekin, dana pixkat alrebestuta gondala eta lasterketa batzuk bertan bera geratu direla, baina orain badirudi normaltzen dijoala, ea lortzen dugun gizarte bezala datuak bera jutea eta bizitza ahal bezain normalen izatea. Eta garrantzitsua oso izango da hurrengo asteburua, ze behingoz badirudi hasiko dela Euskal Herriko emakumezkoen egutegia, gogoratu martxoan izan genuela lasterketa bakarra, baina orain arte ez dugu lasterketa gehiagorik izan Euskal Herrian. Tristea da, gizonezkoek 25 lasterketa baino gehiago izana, eta emakumeek bakarra izana. Oain arte baina beno, asteburu honetan Espainiako koparen hasiera izango dugu Beasainen, proba honen lehenengo edizioa izango dana, eta horrengo astean beste Espainiako kopa bat, eta Euskaldun txapelketa ere badirudi martxan jarriko dela. Eta gero maiatzatik aurrera badirudi emakumeek ere astero lasterketak izango dituztela, beraz zorionak zuei, merezi dezuela gizonak bezain beste lasterketak izatea, eta badirudi izango dituzuela. Eta orain guazen gaurko gure gaiarekin, eta esan dugu koronavirusa, koronavirusa alde guztietatik dugu, eta normala da. Gure gizarteak aurre egiten ari dion erronka handiena da, urte luzeetan, eta gure kirolan nola eragiten ari den aztertuko dugu orain. Eta lehenengo onda hori argi dago, eta zen dizuegu lasterketak atzeraten, edo bertan bera geratzen ari dira kasuak izan ditugu, adibidez, asteburu honetan Gipuzkoako klasika ospatu behar zen, ezin izan da ospatu nazioarteko txarrendulariak eta bertako txarrendulariak ere etorri behar zian ezurretzura, baina azkenen ez zela bideragarria hainbeste jende, kanpotik etorriteko jendea ona ekartzea. Espero dugu gutxienez gure Euskal Herri mailako lasterketak mantentzea, ze kasu Espainiako kopa batzuk, eta birusarekin kontua handiz izan da ere, pixkanaka lasterketak izatea, baina hori da lehenengo ondoria, lasterketak desai hartzen ari direla gutxienez aldi baterako. Eta si akaso, orain badirudi hobekien aguantatzen ari dian lasterketak World Tour mailakoak dira, profesionalenak, gutxienez mutilezkoen lasterketak, eta hor da diferentzia gehien ikusi dezakegun tokia, batez ere Euskal Herriko itzulian ikusi genitun ze neurri eta ze muga zeuden guztiontzat gure lana normaltasunez egiteko, ezin genuen egin.
Baina, gure esperientzan oinarrituta Euskal Herriko itzulean eta beste hainbat lasterketetan kontatuko dizuegu nola aldatu da txirrindularitzak koronabirusagatik. Batetik, eta guk gehien sentitu dugun alderdia. Zuek falta zarete. Zaleak utxitu egin dira eta ziakaso desagertu dira errepidetatik. Egia da txirrindularitzak badakala alde ona aire zabalean ospatzeak gutxitu egiten dira kontagio arriskuak, baina arriskua dago, hainbeste jende biltzean eta batez ere Euskal Herriko itzulean, baina eta hau oso garrantzitsua da, lasterketa guztietan dei berdina egiten da, errepidetara, bide bazterretara ez hurbiltzeko oso garrantzitsua dela, kirola mantendu nahi dugulako, ahalik bezain jende gutxiago hurbiltzea lasterketetara eta batez ere kontagiorik ez egotea. Eta publikoari buruz hitz egin da ere, kasu batzuk ikusi ditugu Euskal Herriko itzulean ezen gertatu, nahiz eta itzuleak berak deitu zuen jendea errepidetara ez hurbiltzeko, baina egia da, egun batzutan jende asko bildu zala, ez asko beti bezala, baina desente, pandemia garaien egoteko, baina beste lasterketa batzuk, eta kasu honetan pasaren astean ospatuen Valentziako itzuliari buruz hitz egiten ari gara, lasterketak erabaki zuen ibilbidea ez argitaratzea, publikoari ez esatea nondik pasako zen lasterketa. Banegin irteera lerro handuz egon eta almugan barra handuz egon, baina bi puntuak lotzeko bidea ez genekien. Beno, eta zaleena, nahiz eta gehien sentitzen duguna izan ez da aldaketa bakarra. Orain, eta batez ere Euskal Herriko itzulean ikusi genuen nola burbuila batzuk antolatuta dauden, taldeen artean, burbuien artean komunikazio edo kontaktu gutxien egoteko eta arriskuak gutxitzeko kasuren bat agertuko balitz. Batetik, ekipoen taldea dago, hor bakarrek ekipoak gaudela eta talde bakoitzak badu bere burbuia taldeen artean ez nadabesteko nestakero pelotoien maskariakin, hor arrisku pizka dago, nahiz eta abiadurak, haizeak eta gutxitzen duten, eta burbuien taldean, esan bezala, taldea bakarri daude, eta gero antolakuntzaren pertsonala, baina minimoa. Zeakaso epaileak, zuzendaritza, baina gutxienak dira. Bestetik, antolakuntzaren muina nagusia dago beste bigarren burbuile baten, burbuile horretan daude medikuak, epaileak, erreguladoreak, lan egiten dutena, txirrindularekin kontaktu zuzena dakatena, distantzia gutxieneko bat mantendu dezaketena kontaktu estua ez izateko. Eta azkeneko buruja baten, karreran gauden, baina txirrindularekin zuzeneko kontakturik gabe, elkarrizketa batzuk egin algenitun, parantzagea eta txirrindularien gandik urrun ginen pertsonak. Baina berdin dugu segurua egin, orain kulturrean, bada gauza bat beharrezkoa dana, akredituta dagoen pertsona lorentzat, eta da PCR-a. Denok pasaia behar izan genuen PCR bat, Euskal Herriko itzulean, eta kultur mailako lasterketa guztietan, eta orokorrean profesionalen lasterketa guztietan PCR-ak pasa behar dira. Benetan tramite bada, eta horrek eragiten du inbertsio ekonomiko bat den, eta test bat danez, alde batetik koronavirus kasurik ez ekartzea lasterketara, naiztak PCR-ak ez dira uneko fidagarriak, eta bestaldetik lankide asko ez jutia. Eta orokorrean batez ere prentsa lorrean jende gutxiago zegoen lanean PCR-a ez ezik arriskurik ez hartzeko, baina baita ere PCR-ak dana zailtzeko, PCR bat ordaindu barezu, beste herrialde batetik bazatoz bi PCR ordaindu barituzu, bat etortzeko eta beste bat bueltatzeko etxera. Beraz, egia da PCR-aren traba horrek eragiten duela jendea gutxitzea eta azkenean arriskoak gutxitzen dira. Eta prentsa gerainez, prentsari buruz hitz egingo dugu eta gure aldaketa nagusina eta benetan nekatu gaituena izan dira distantzak eta batez ere gure bertiga maiteak.
elkarrizketa guztiak pertikakin egin behar izan ditugu. Guk normalen elkarrizketak mikrofonoa eskuan hartuta egiten ditugu, eta noizbenka mikrofonoaren alkatxofa aldatzen dugu, virusik hor balego ondo garbitzeko, eta beste bat erabiltzen dugu. Baina Euskal Herriko itzulean nola esiak zeuden gu eta txerrundularien artean, eta txik egiten zegutelako, pertikakin ibili behar izan gara, eta hau anekdota bat besterik ez da, baina egia da horrek ondo azaltzen dula nola ibiltzen garen orain lasterketetan. Dana helduta dago, dana zailduta, esan genezake, gune bat dago elkarrizketak egiteko, baina hortik ezin zera atera, eta egia da gauzak antolatuago daudela, baina egia da baita ere txirrindularien gana hurbiltzeko ezinezkoa dela. Eta prentsari dagokionez, eta hau ere esan nahi dugu, kritika moduko bat egitea dalako, ikusi dugulako batez ere Euskal Herriko itzule, baina baita ere lasterketa askotan, gero ez da gehiago kanal ofizialetatik ez datorren prentsa, esan nahi dut lasterketaren edabide ofizialak ez direnak, egia da zailtzen zaiela asko euren lana guri eta beste telebista edo webgune edo errati askori. Hori pixkat erreflexiorako utzi nahi nuke, askotan bilatzen da lasterketa bat komunikazioa lor oso landua izatea, eta talde batean zer esanik ez, babesle baten gandinik jasotzen dutelako diru gehiena, eta horri mesede egin behar zaio, eta horri oihartzunen behar zaio. Baina gogoratu behar dira, lasterketa batean inorez balego, lasterketak ez zuela jarraipen berdina izango, beraz, bi gauzak dira garrantzitsuak. Batetik, komunikazio alorrak ondo lantzea, bai lasterketetan, bai taldeetan, baina baita ere edabideoi aukerak ematea lan egiteko. Egia da, beti bezala ezin dugula lan egin, egoera dan bezalakoa dalako, baina taldeek eta antolatzaileek goratu behar dute beste eta edabideak gabe ez dala inora iritsiko informazioa. Txerrendularitza asko aldatu da, albiste txarrena, zaleak falta zaretela da, eta espero dugu hoi ahal bezain gutxien iragontira eta berriro ere Euskal Herriko zale pasabide horiek ikustea, txerrendulariek eurek esaten dutelako aurteko momentu berezinetakoak diala, eta beste aldetik espero dugu berriro ere normaltasunera iristean edabide hori aukera ematea gure lana ahal bezain hurbilen, azkarren eta hobekien egiten hoi batez ere ona izango dalako txerrendularitza nintzen. Eta mila esker gure bide ikusi duzuen guztioi, mila esker berriro ere astero hor zaudeten hori, hurrengo astean jarrituko dugu gure saioarekin, oso gai interesgarria ekarriko dugula, eta noski aste honetatik aurrera berriro ere martxan jarriko ditugu elkarrizketak eta barrekoak. Ondo segi eta zaindu zaitezte.